Gai honen 6. puntuan ekuazio baliokideak lantzen dira. Hasteko ekuazio baliokideak zer direna azaltzen da, eta gero ekuazio baliokideak nola lortu daitezkeen lantzen da. Ekuazio baliokidea ekuazio baliokideak ebazpen bera duten ekuazioak dira. Adibide hau ikusita, x gehi b berdin 8 ekuazioaren ebazpena x berdin 6 da. Ze ordezkatzen badegu x-a eta x-en ordez 6 ipini, berdintzaren bi aldeetan emaitza bera ematen du. Eta 2x gehi lau berdin 16 ekuazioaren ebazpena berriz ere 6 da. X berdin 6 ipintzen badet, bi bider 6 gehi lau, honek ere 16 ematen du eta. Bai? Beraz, jakinik ekuazio baliokideak zer diren, ikusiko dugu nola lortu daitekeen ekuazio bat edukita, ekuazio horren baliokidea den beste ekuazio bat. Orduan, ekuazio bat edukita berdintzaren bi aldeetan zenbaki bera batu edo kentzen bada, ekuazio baliokidea izango dugu, adibidez. Ekuazioa oinarri izan da. Honen baliokidea lortuko dugu, adibidez, alde batean eta bestean, 5 kenduta. Alde batean ken 5 egiten dugu, eta beste aldean ere ken 5 egiten da. Ekuazioa horrela gelditzen delarik. Bai? Orduan, kasu honetan, ekuazio baliokide honetan ebazpena x berdin 7 da. Eta oinarrizko ekuazioan x berdin 7 egiten badugu, ikusten dugu honen ebazpena ere 12 dela. Bai? Beraz, alde batetik ekuazio baliokidea lortzeko, ekuazio horren berdintzaren bi aldeetan zenbaki bera batu edo kenduz, ekuazio baliokidea lortzen da. Bestalde, ekuazio baliokidea lortzeko beste modua, ekuazio bateko bi ataletan, berdintzaren bi aldeetan, 0 ez den zenbaki batez biderkatzen edo zatitzen, lortu dezakegu ekuazio baliokidea. Adibide honetan oinarrituz, eta zati bi eginez bi aldeetan, ekuazio baliokide honen ebazpena x berdin 6 izango da. Eta jatorrizkoan x dagoen lekuan 6 ipinita, konprobatua gelditzen da zatiketarekin, ekuazio baliokide bat lortzen dugu. Gai honetan, edo atal honetan, egon daitezkeen ariketa posibleak? Ekuazio baliokide sinpleagoak lortzea, alde batean soilik x-a ipinita,
eta bestean dagokion emaitza. Orduan, kasu honetan, x alde bakarrean edukitzeko egin daitekeena da, bi aldeetan kensazpi egitea. Hau, oinarrizko ekuazioa izan da, alde batean kensazpi eginda, hau izango da ekuazio honen ebazpena. Bai, ebazpena lortzea oso erresa da, alde batean soilik x balin badukagu eta bestean zenbaki bat. Egiaztatu dezagun. Jatorrizkora balin bani joa eta xen ordez 5 ipintzen badut, xen ordez 5, ikusten dugu 12 berdin 12 ateratzen dela, beraz ebazpena egokia izan da. Egin dezagun antzeko zerbait beste adibide batekin. Kasu honetan erabiliko dudana C izango da. Beraz, nik eskerraldean soilik x agertzea nahi badet, biderkatu dezaket bi aldeetan 4 zenbakiarekin. Hau da oinarrian naukana eta bider 4 egingo dut. Beste aldean ere bider 4 egin behar da. Hemen x geldituko da, ze x bider 4 zati 4 x da, eta beste aldean 24. Eta ez hau izango da ekuazioaren ebazpena. Zazpigarren puntuan, lehen mailako ekuazioak nola ebazten diren azaltzen da, 6. puntuan landutako ekuazio baliokideen kontzeptua kontuan edukita. Orduan, ekuazio bat ebazteko zer egin behar da? Bagaiak alde batetik bestera mugitu. Zenbaki bat, gai bat alde batean batzen ari bada, kontrako aldera kentzen pasa behar da. Eta kentzen balin bazegoen, batzen. Aldiz, biderkatzen balin bazegoen, zatitzen pasa behar da, eta zatitzen balin bazegoen, biderkatzen. Hau argiago ikusten da, adibideak landuz. Adibide honetan, x gehi bi berdin 4 daukagu, hau oso ekuazio erraza da. Badakigu xen balioak berdintza hau betetzeko bi izan behar duela. Dena den, komplikatu hauetan, hemen aipatzen den metodo hau erabiltzea ezinbestekoa izango da. Orduan, hori landuz, bi zenbaki hau beste aldera pasa nahi dut. Hemen aurrean plus ikurra daukanez, beste aldean ken ikurra eduki behar du. Zer lortzen dugu orduan? 4 ken bi. X berdin bi. Eta zuzen hau da, ekuazioaren ebazpena eta hasieratik lortzeko esperantza genuena. Bigarren, adibide honetan, antzeko ekintzak burutu behar dira. Bai? Lehenengo urratsean, bat hau, minus bat hau, beste aldera, pasa nahi dut. Bigarren urratsean, alde honetan dagoen x-a, beste aldera. Kasu honetan ikurrik ez dauka, badakigu ikurrik ez daukanean, plus dela, beraz, alde honetan kentzen egongo da. Eragiketa hauek burutuz, 3x ken x, 2x, 3 gehi bat 4. Azken urratsa, alde honetan dagoen biko hau,
beste alde honetara pasako dut. X-a ezkerraldean bakarrik geldituko delari. Orduan, badakigu X-aren aurretik, nahiz eta ikurrik ez agertu dagoen zenbaki hori, biderkatzen dagoela, eta beste aldera zatitzen pasa beharko dut. Beraz, metodo berabiliz, atera den ebazpena bi da. Hasierakora joanez, ordezkatu egingo dut, eta konprobatuko dut berdintzaren bi aldetan emaitza berdina lortzen da, bai? Gogoratu hasieran. Nuen ekuazioa hau da. Eta hemen, konprobatu dut, edo lortu dudan emaitza da, X berdin bi dela berdintza betetzeko orduan. X dagoen lekuetan bi ipiniz, konprobatua dago, berdintzaren bi aldeetan emaitza berdina dagoenez, X birekin ordezkatuta, ekuazio honen ebazpena bi dela.